Euskararen normalizazioaz ari garenean, beti aipatzen da hizkuntza politika. Egokia ote den, eragingarria ote den, aldatu behar ote den, ikuspuntu desberdinak. Maiz hitz egiten dugu hizkuntza politikaz, euskararen bizibirritzeaz ari garenean bakarrik. Ahaztu egiten zaigu, hizkuntza politika saiestu ezina dela. Beti egiten dugu hizkuntza politika. Izan ere, euskararen aldekoa izan edo ez izan, erakunde guztiek, pribatu zein publiko, autu bat egiten dute. Eta hori, hizkuntza politika da. Adibidez, kartel bat erderaz ateratzea hizkuntza politika da. Elebiz ateratzea hizkuntza politika den bezala. Zentzu horretan, egiten denak eta egiten ez denak, biek definitzen dute norberaren hizkuntza politika. Euskaltzale programa honetan jende asko elkarrizketatu dugu, eta beren iritzi eta ikuspegiak jaso ditugu. Baina maiz, politikariei galdera hau edo beste egiteko eskaria egin digute. Eginen dugu. Hizkuntza politikaren saioak 2 kapitulu eskatu digu. Izan ere, asko dira alderdi politikoak. Eta denei hitza ematen saiatu gara. Denei galdera komun bat egin diegu. Galdera honen bidez saiatu gara jakiten, zein diren haientzat hizkuntza politika eraikitzeko unean oinarrizko gaiak. Zein helburuak. Galdetu diegu, ea gehiengo absolutua balute, beste inoren beharrik izanen ez balute gobernatzeko, zein litzatekeen implementatuko luzketen hizkuntza politika. Hona hemen, gobernuari sostengoa ematen dioten 4 alderdiek erantzun digutena. Lehenengo aldia dute, hemen sartzen naizena? Bai, ja oitzen hasita nago, baina, bueno. Oitzen hasia, oraindik ez zara bitu? Bueno, 2 urte eta oraindik ere faltatzen pixuat. Ai, beira, Uxue Barkos. Bai. Eta jartzen manaiz nire lehendakari? Bueno, ni uste libre dago, momentutan. Zerbait esan edu norbaitek? Ez dut uste nik ez behintzat eta... Eta ondokoa, Aierdi, Manu. Ba, zu gaur Manu eta ni Uxue? Venga. Ze sentsazio? Hemen ez diogu kasurik egin behar hor dagoenari, ohikoa da hori. Bueno, gertatzen da, bai, hor izutan ari dena, eta gero beste guztia bakoitza bere lanean edo haitzen, baina osotara edo erdipurtika da. Bueno, baina lanean, hori bai. Bale. David, lehenengo botako izuz lehenengo galdera. Zuen esku balego. Zuen alderdiaren esku balego. Erabat zuen alderdiaren esku. Zein lirateke implementatuko genukeen hizkuntza politikak izan elituzken ezaugarri nagusiak, baina beti ere euskara normalizatzeko helburuarekin? Bueno, asko imaginatzea da, gure esku balego, baina nik beti esaten dut hizkuntza politika batek egin behar duena da, alde batetik noski bi alde dauzkala. Bat, hizkuntza eskubideak bermatzea, nik uste hori askotan esaten ari gara, eta horrek zer ikusi dauka, justiziarekin, demokraziarekin, eta oso gauza orokorra da, baina horrek izan beharko luke oinarri bat ezinbestekoa. Eta gero beste aldea izango litzateke, euskara bera sustatzea. Eta sustatzea, zuk esan duzun horri begira, euskara normalizatzea, lortzea, euskara izan dadila hizkuntza normal erabiltzen hizkuntza bat. Eta horrek izan beharko luke noski, osagai asko dauzka, gero itzin dezakegu horretaz ez da. Baina nik uste bi alde horiek gutxienez eskubideen bermea, eta hori ez dago zalantzan jartzerik, herritarrek eskubidea dituzte, eta horiek bermatu harira, hizkuntza politikari dagokien bezala, beste arrotan ere bai ez da, baina hizkuntza politikan baita ere. Torn hori bat, eta gero beste hizkuntza sustatzea, ezagutza, erabilera eta jarrera ez, ohiko eskema horrekin. Nik uste horrela enfokatuko genuke, eta nik uste planteamendu egoki bat izan daitekeela, pentsatzea euskara normalizatzeko behar ditugula euskara erabiltzeko aukerak. Hau dira aipatzen zenizkidan osagaiak. Bai, osagaiak igual zaitzakoak izango dira, baina modu orokorrago baten esan da, hizkuntza erabiltzeko aukerak, eta eskubidea noski, eta gero hizkuntza erabiltzeko arrazoiak. Eta sustatze lanak nik uste horrekin ere zerikusia badaukala. Badakigu, euskararen egoera minorizatua da, konplexua da, faktore askok eragiten dute, eta erabilera eta jarrera eta sustatzeko interbentzio bat ere behar da. Nik uste hori ere jakin behar dela. Utzi ezkero gauzak nahi duten bezala joaten, eta inertziari utzi ezkero, azkenean nagusituko da, toki guztietan gertatzen den bezala, hizkuntza hegemonikoa dena gaur egun. Ainhoa, alderdi guztiei egiten didan galdera bera inen dizut, zuri ere bai. Zure alderdiaren erabat esku balego, zein lirateke implementatuko zenuketen hizkuntza politikaren ezaugarri nagusiak,
euskararen normalizazioaren helburuarekin? Lehenengo erronka izango litzateke arau aldatu. Lege aldatu gabe gauzak ez dira sakontzen eta areagotzen eta errotzen, ez? Eta daukagun legea duela 30 urte lortu bai izan baldin bazuen gehiengo bat, gehiengo hori ez da orain gaur egun erreala eta hori aldatu behar dugu. Lege aldatu eta lege aldatzarekin bat zer gehiago? Beno, batez ere mamua kendu, ez? Euskararen kontra hainbeste mamu ipini dituzte alderdi batzuk, hau da, orain oposizioko tripartituan dauden alderdiak, mamua kendu eta euskara gure altxor bezala landu eta babestu. Aitortza hori kostatzen da egitea? Ke ba, ez? Esan nahi dut oposizioan dauden beste alderdi guzti hauei. Bai, ze beraien politikan ikuste dut oso politika atzerakoia dela, eta zutela ulertzen zer nolako aniztasunean bizi garen Nafarroan, ez? Eta adibidez, alderdi hauek beste komunitate batzuetan, adibidez Katalunian, ez? Bai. Alderdi Popularra Katalunian katalanez hitz egiten du parlamentuan, eta hemen euskera baztertzen dute eta euskararen kontra politika guztiak ipinitzen dituzte mahai gainean, ez? Ez da ulertzen, ezta? Beste zonalde batzuetan hizkuntza propioak erabiltzea eta hemen ez erabiltzea. Eta ez soilik ez erabili, baizik eta baztertu. Pues como nosotros no cambiamos la posición teniendo muchos parlamentarios o pocos, sería la que estamos diciendo ahora. ¿Y cuál es la misma? Es decir, Navarra es una sociedad que tiene 2 lenguas propias, una en situación minorizada, que es el euskera, y por lo tanto esa realidad sociolingüística, que es así, y también por zonas, muy diversa, muy diferente por zonas, debe ser tenida en cuenta a la hora de hacer la política lingüística. No se puede aplicar la misma política lingüística, la administración, en Leiza que en Tudela, porque tenemos realidades sociolingüísticas muy diferentes. Y por eso no sería la misma. Evidentemente hay que garantizar el derecho de la ciudadanía a dirigirse a la administración a la lengua que elija, de las 2 propias, castellano y euskera, pero no es lo mismo las obligaciones que tenemos que poner a las administraciones en Leiza que en Tudela, porque sencillamente la realidad sociolingüística es diferente. Me estás hablando sobre eso y justo me viene a... Tengo cuando llamaron al Ayuntamiento de Tudela, a ver si te puedo enseñar una llamada, a ver si oímos, ¿eh? Paciencia, ¿eh? Mira, Ayuntamiento de Tudela. Ayuntamiento de Tudela, buenos días. Egunon, beko jakin nahiko nukeen, ia Tuteren ibilbileku publikoren bat ote dagoen. Egunon? Ayuntamiento de Tudela, buenos días. Egunon, ditzen nuen Tuteren ibilbileku estalirik dagoen jakiteko. Egunon? Eso? Egunon? Eso? Tudela, buenos días. Egunon. Oye, yo he llamado, es el Ayuntamiento de Tudela, ¿verdad? Sí. ¿Me habéis colgado el teléfono? ¿Cómo que te hemos colgado? Pues que sepa, ¿no? He llamado 2 veces. Sí. ¿Y con quién querías hablar? A ver. Una vez de que le dicen castellano, ¿con quién querías hablar? A ver. Bueno, pero eso, los funcionarios, algunos tienen esa actitud en Tudela y en todos lados, ¿eh? ¿Sí? Sí, yo creo. Algunos, no todos, ¿eh? ¿Pero colgar? Muy mal. ¿Cómo podemos...? En Tudela y en Pamplona está muy mal colgar, o en Bilbao, eso está mal siempre. ¿Pero que la administración no te pueda atender en euskera? Pues es que, lo que te he dicho antes, es que Navarra no es Cataluña ni es Galicia, Yo no te digo que... donde el bilingüismo hay a un 90% una situación de bilingüismo, aquí no hay. Y en Tudela no es que haya una situación de bilingüismo de un 75-25, es que es un 95 o un 98-2. Entonces, nosotros decimos, ¿nos abstraemos de esa realidad? ¿Hacemos una política lingüística del gobierno de Navarra que prescinde de esa realidad? No va a ser eficaz, va a tener el rechazo de la sociedad en esas zonas de Navarra. Y nosotros no queremos que haya un rechazo hacia el euskera en ninguna parte de Navarra, por lo tanto queremos una política lingüística que se adapte a la realidad sociolingüística que hay en cada parte de Navarra. Bueno, nik uste dut hemen eztabaida dagoela ofizialtasunean, ez? Ofizialtasuna, horre eztabaida handia dago,
gure alderdiaren baitan bakarrik egongo balitz, nik uste dut euskara eta gaztelania biak ofizialak izan beharko litzatekeela Nafarroan. Eta hortik, Nafarro osoan. Eta hortik abiatu. Hau posible ez denean, zeren hori parlamentuaren baitan dago eta bueno, ez dago gaur egun gehiengoa hori posible egiteko, nik uste dut euskararen normalizazioan eta hizkuntza normalizazioan urratsak ematea, urrats sendoak normaltasunez ematea izan behar dela gure jarduera, ez? Eta hori lan dexente suposatzen du, zeren hizkuntz minorizatu bat daukagu, euskara minorizatu bat dago gaztelaniarez konparatuta, eta horrek, eta gero daramagu, hizkuntz politika murritzaile baten urte asko. Eta horri buelta ematea, urrats sendoak emateak pixkanaka suposatzen du, baina sendo askatasunez eta normaltasuna emanez. Nik uste normaltasuna emateari honi hizkuntz politikari oso garrantzitsua dela Nafarroan. Askatasun hitza aipatu duzu eta programa akordioan hizkuntza politikaren printzipioak adostu dira. Eta horietako printzipio bat da askatasuna eta borondatezkoa izan litzatekeela. Ikasketei begira, askatasuna eta borondatezkoa den bezala, gero askatasuna urratu egiten da erabileran. Bai, nik uste dut, hezkuntza arloan izan zen urrats garrantzitsu bat D ereduan ikas ahal izatean Nafarroa osoan baldintza batzuk betetzen badira. Hori urrats garrantzitsu bat izan zen, joan zen legealdian. Eta askatasuna eta borondatea hitz egiten dugunean da, jendeari nolabait ere hori errekonozitzea. Nik uste dut, inposizioaren diskurtsoa egiten ari dela oposizioaren aldetik, euskararekiko, eta nik uste dut jarduera ez dela hori kontrakoa da, eta nik uste dut adibidez legearen aldaketa, orain egon da, joan zen duela hilabete batzuk, Euskara Foru Legearen aldaketa bat egon da, udalen borondatea jarraituz. Eta hori izan behar da, nik uste dut hildoa. Bai, baina, adibidez, erdal elebakarrak ez dira askeak hizkuntza aukeratzerako orduan. Hizkuntza bakarrarekin ez daukate askatasun hori aukeratzeko. Eta horrek ekartzen dure bai, gure askatasun hori urratzea, elebidunen askatasuna urratzea. Bai, nik uste dut, esan bezala, desoreka batetik abiatzen gara, hori da abia puntua, eta desoreka oso sakona gainera, eta urtezko politika murritzaileak egon dira, eta hori ez dugu esaten, Europak esan du. Europak esan du, UPN-ek urtez eta urtez egindako politikak hizkuntz minorizatu batengan izan duen eragina. Eta hor, abia puntu horretatik ateratzen bagara, esan bezala, izugarrizko lana dago. Eta pixkanaka goaz, baina nik uste dut joan behar garela sendo eta gizarte oroa ulertu behar duela, hartzen ari diren neurriak. Entzun dugu, Nafarroako gobernuari sostengua ematen dioten lau alderdiek zer nolako hizkuntza politika eginen luketen. Agerikoak dira ñabardurak eta ikuspuntu desberdinak. Desberdintasun hauek akordio programatikoan bertan jaso ziren eta ikamika desente sortu dute. Euskalgintzak baskoentzeren lege aldatu beharra dagoela aldarrikatzen jarraitzen du. Eta sektore askotan ez da ulertzen zer dela eta ez den lanean hasten aldaketa hori errazteko. Hauteskundeak baino lehenago, Nafarroko Euskalgintzak Kontseiluaren eskutik ekitaldi gogoangarria egin zuen anaitasunan. Eta komeni da gogoraraztea zer proposatzen zen, eta hizkuntza politika hobetzeko zein den Nafarroako Euskalgintzak duen estrategia. Negatu dituzke hizkuntza baten normalizaziorako dauden hiru zutabeak eta hiru zutabe horietan eragingo nuke. Alegia, lehenik eta behin, korpus juridikoa aztertuko nuke, ea zer korpus juridikoa dagoen hizkuntza horren inguruan, eta
hizkuntza hori normalizatzeari begira korpus juridiko egoki bat jarriko nuke abian. Besteak beste, egoera gutxiagotuan dagoen hizkuntza horri, bastatuz ofiziala emango diona, lehentasunezkoa, hizkuntza hori ezagutu beharrekoa izango dela eta hizkuntza hori zalantzari gabe berezkoa izango da. Ondoren, hizkuntza politika planifikatu beharko nuke, ez da? Hizkuntza baten normalizazio prozesua zeozer planifikatua da. Orduan, plangintza egin beharko esteke, plangintza sektorialak, eremukakoak, plangintza horiek ere beraien ebaluazioak izan beharko lituzke, alegia egiten den plangintza oro planifikatu o ebaluatu behar du izan, gero, neurri zuzentzaileak hartzeko, eta hirugarrenik baliabide egokiak esleituko nizkioke. Eta baliabide egokiak esleitzea da batetik kopurua, alegia zenbat, eta bestea nola, alegia baliabide horiek iruditzait ongi kudeatu beharko liratekeela. Aipatu duzu korpus juridikoa, plangintza eta baliabidea. Korpus juridikoa ezagutzen dugu. Eta urtetan euskalgintza kanpoan egon da aldatzeko eskatuz, baina orain ez dago. Nola ulertu behar dugu hori? Ez dagoela euskalgintza? Ez dago aldaketa horren eskatzen ez dago? Bueno, nik genuke hori esango, aurreko abenduan, hemen bertan, Kondestable Jauregian, Euskalgintzak deia egin zion Nafarroako parlamentua osatzen duten alderdiek deia egin zien luma bat eman zion Nafarroako parlamentuko presidenteari hain zuen ere lege berri bat idazteko. Iruditzen zait legealden aldarria beti egondala presente eta gaur egun ere badagoela presente. Euskalgintzatik eskatu egin zaie Euskal Legearen beraren urteurrenean, hemen bertan Nafarroako parlamentuaren barrura joan ginen euskalgintzako eragileok, eta zan ginen alderdiei ez genuela lege horren beste urteurrenik ospatu nahi. Luma bat ere eman diegu lege berri bat idazteko. Arazoa ez da euskalgintzan, arazoa hor barruan dago, parlamentarioek ez dutelako benetan herritarren berdintasuna bermatuko duen lege bat idatzi nahi. Eta elitzateke, ez dakit zerbait, luma bat ematen da lege berri bat idazteko, baina euskalgintzaldetik beste deialdi ez dakit makro edo nola deitu edo baino mobilizazioren bat egin behar aldaketa horren eskarira? Bueno, eta gauzak egin behar dira, zalantzarik ez, honekin ez dute esan gauza gehiago egin behar ez direnik. Iazko ekainan ere, Iruñako galeak bete genituen euskarari bidea eman diezaiotela eskatzeko. Alegia, eta horre ere kokatzen genuen, benetan aldaketaren gobernua izango bazan, eta hori ere, gobernua iritsi aurretik, anaitasuna egin genuenek Italian aldarrikatu genuen, benetan gobernu honek aldaketa ekarri beharko bat zuen, aldaketa hori euskaratik eta euskaraz izan beharko zuela. Eta euskaratik aldaketa horrek esan nahi du, benetan korpus juridikoan aldaketa emango dela. Euskalgintzaren ustez, arazoa parlamentuan dago. Parlamentariek ez dutelako lege berri bat idatzi nahi. Arrazoirik ez zaie falta. Izan ere, datu objektiboa da, ez dutela ahalegin handirik egin momentuz lege berri bat idazteko. Baina arago gelditzen da lege berri bat onartzea. Arazoa, ñabarduretan baldin badago, idaztea litzateke, edo idazten hastea litzateke, beraien desberdintasuna gainditzeko modurik eragingarriena. Luma badute, euskalgintzak oparitutakoa, baina antza ez dute erabili oraindik behintzat. Oposizioa entzuteko momentua iritsi da. Azken 2 urte hauetan, euskararen gaia eztabaidagai izan da, eta batzutan gogor egin dute gobernuaren asmoen kontra. Entzun dezagun zer dioten. Funtsean, nire talde politikoaren hizkuntz politiken lerro nagusiak lirateke 2. Lehenbizikoa litzateke akordio bat erdiestea interpolitiko guztien artean, ahal bada euskara despolitizatzeko, eta bigarrena jotzen dut hizkuntz politiken oinarria edo izan beharko litzatekeela proportzionalitatea. Horrez esan nahi du? Horrek erran nahi du, aintzat hartu behar dela zein den herrialde eta zonalde hiztunen proportzioa hizkuntz politikak bultzatzeko. Toki horietan nun euskaldunak gehiengoa diren, guri irudiko hori aintzat hartu behar da. Toki horietan nun gutiengo bat diren, nun irudikatzen duten populazioaren 10, hori ere aintzat hartu behar da, baina bistakoa da tratamendu desberdina eman behar zaiela toki bateko hizkuntz
komunitatei edo eta bertze tokikoi. Hori aipatzen duzula, 86ko legea dela eta, zonaldeak egin ziren, eta orduan, zuk diozun bezala, hiztun kopuruaren arabera egin beharko lirateke, bermatu beharko lirateke eskubide horiek? Ez dira da eskubideak. Ez gara mintzatzen ari eskubide ez, baizik eta zerbitzu ez. Europako edozein tokitan nun eiteko arazoak dituzten edo existitzen diren hizkuntza komunitate desberdinak aintzat hartzen da proporzionalitatea. Hori gertatzen da, ez dakit arrate baterako, Alemanian, Sajonian, zonalde batean mintzatzen da sorabo. Sorabo ez da ofiziala toki guztietan, eta handik ez da ateratzen sorabian bizi direnek eskubide gutiago dutenik. Hori erraten da, mintzatzen gara, ez eskubidez, baizik eta zerbitzu ez. Eta zerbitzuak prestatzeko, logikoa iruditzen zait, fustinan agian, zerbitzu linguistiko gutiago eskaini beharko dira. Aderantziz baztanen edo eta etxarriaren zen, bistakoa da gehiago eskaini, ofertatu behar direla. A ver, nosotros desde el Partido Socialista de Navarra siempre hemos considerado que el euskera es una lengua. Es una lengua propia de Navarra, es un patrimonio cultural y por lo tanto lo tenemos que proteger. Creo que en la labor parlamentaria y del partido siempre ha ido desde el inicio, desde siempre ha ido a favor de promoverlo y fomentar su uso. Desde el punto de vista de la no imposición, las características especiales que reúne Navarra con respecto a esa lengua propia, las diferencias que hay en Navarra con respecto al uso de esa lengua, pero nunca en detrimento de la misma y siempre desde los criterios de libertad de la población a la hora de utilizarlo y en favor de eso. Eztabaida honetan, Baskuentzeren legea beti dago presente. Ez omen dago adostasunik aldatzeko, baina hizkuntza politika era bat baldintzatzen du. Zer diote gure protagonistek gai honen inguruan? Bi urte eta pasa dira, ja legealdi honetan, Euskaldunon bizimodua zuen hizkuntza politikari esker zertan aldatu da? Bueno, nik uste dut hezkuntzan aukera hori dago, de ereduan Nafarroa osoan ikasteko, familiak eta ikasleak ala nahi badute, eta administrazioan orain lan handia dago egiteko. Dekretua martxan jarri da orain, nik uste dut urte garrantzitsu batean sartzen garela hildo horretan, zeren departamentu bakoitza bere ibilbide linguistikoa egin behar du, bere diagnosia egin behar du, eta bere martxan jarri, bere itinerario... Hori legealdi honetan izan litzateke? Legealdi honetan, dekretua orain onartzen da, eta hori administrazioan jartzen da. Gizartearengan, laguntzen asuntoa dago, eta laguntzak azkenean zertan ondorio batzuk dituzte, komunikabideengan, bermatzea, euskarazko komunikabideak bermatzea, edo euskalduntze, helduen euskalduntzean eta beste neurrietan. Hor nik uste dut euskarabidea izugarrizko paper aktiboa hartzen ari dela eta gero badago plan estrategiko hori. Eta plan estrategiko hori da, dauzkagun zenbakiak jakinda, hizkuntz politikan aurrera pausu garrantzitsuak emateko, hemendik 2019ra. Elkarrizketatu askok eskatu digute Baskuentzaren legearen aldaketaren ametsa. Ze behar du amets horrek egi bihurtzeko? Dekretuan ez da Baskuentzaren legea aldatzen ere ez? Bueno, behintzat, orain laukotean gauden alderdiak adostasun batera iristea, ez? Alderdi bakoitzak bere programa elektorala duka, eta programa elektoralak ezberdinak dira, ez? Batzuentzat, adosten diren neurriak oso eskasak dira, beste batzuentzat bastante, zegoenetik daukagunera bastante aurreratu da, eta hori guztia, baloren artean adostea, ez da erraza, lan asko egin behar da. Lauen artean ez dago adostasunik lege aldaketa horretarako? Egin da. Duela, 10 urte edo zegon aldarrikapen bat, 54 herri horiek zona mistora aldatzea. Baina jarraitzen dugu Baskuentzeren legearekin, eta orduan ez da
denentzako, gure hizkuntza den hori denentzako berdina izanen. Bai, baina nik ustean egin behar direla gauzak pausoka. Luego, hay otro tema, por ejemplo, la ley a favor de los homosexuales no está constituida según el número de homosexuales. Por ejemplo, las personas que tienen movilidad reducida, pues lo que se hace a favor de ellas tampoco va según cuántas sillas de ruedas hay. Pero con el idioma sí pasa eso. Según los hablantes, tienen unos derechos u otros, se les reconocen los derechos. Aquí en Navarra. Sí. Seguimos hablando de igual esa... Tendremos que priorizar qué derechos están por encima de otros, y yo creo que todos somos conscientes que el respeto a la dignidad de las personas, independientemente de cuál sea su sexo o la movilidad o la discapacidad que tenga, es superior a otros derechos. Entonces sí que creo que estamos en un momento en la sociedad en donde ya se tiende a proteger esos derechos fundamentales de las personas, independientemente de qué lengua hablen, de dónde vivan o de por dónde se muevan, y es sobre todo el respeto a la dignidad. Aipatu didazu naitasunaren ekitaldia, aldaketaren aurreko ekitaldia izan zen hura, ezaugarri batzuk azaldu ziren, aurkeztu ziren, ezaugarri horiek zeintzu ziren, aldaketaren ezaugarriak. Nafarroa berri bat eraikitzera goaz, badago aukera beste Nafarroa bat eraikitzeko, hortaz eraiki dezagun Nafarroari benetan berdintasunean. Eta guk hor saiatu ginen azaltzen, zein diren zutabe nagusiak. Korpus juridiko berri bat behar dugu, hizkuntza politika planifikatu bat behar dugu, eta baliabide egokiak eta egoki kudeatuak. Lehen aipatu duzu Kataluniako egoera, edo adibidea, eta orain erakutsiko dizut Katalunian bertan, bira argazki hau, PP, bilingüismo es libertad. UPN, PP, harreman handia, Katalunian bilingüismoa, elebiduna askatasuna den bezala, askatasuna da aukeratzeko posibilitatea daukalako, dakienak. Hemen? Hemen gauzak desberdinak dira, nire ustez. Bilingüismo libertatea baldin bada, hirulinguismo libertate gehiago litzateke. Eta lau hizkuntz nagusitzea edo kontrolatzea gehiago. Imagina ezagun, dakizunez, 7 probintzietan, erran dezagun Euskal Herrian, ez da, zintzu zabal batean, euskara eta erderaz gain frantsesa eta gaskoiera mintzatzen da. Logikotzat ikusiko genuke 7 probintzietako eskola guztietan gaskoiera eskaintzea. Dohaina balitz, zergatik ez. Baina dohaina ez den heinean, nik oprentzen dut, ez dakit, Iruñako pertsona batentzat edo eta Bilboko pertsona bati iruditzea ez duela deus ere gaskoiaren aurka, baina agian ez zaio interesatzen bere aurrek gaskoiera ikastea. Iruña daukagu, Tafalla, Berriozar, Atarrabia, Lizarra bera, horrela egin ditzaket 40 udalerriren, egin dezaket zerrenda hori. Zertan aldatu da zuen kudeaketari esker Euskaldun bizimodua? Uste dut bai aldatu dela, jarrerak alde batetik aldatu dira, instituzioen irudi korporatiboare ezberdina da, ikuste beste pertzepzio bat izango duela gaur egun herritarrak, instituzioek hizkuntzarekin daukaten jarreraz. Lehen ikusten zen horietako kontrakotasuna eta euskarak ez dauka zer ikusirik udalarekin, gobernuarekin nahiko aparte bezala, eta uste dut horietan denetan, horrein ikusten dela beste implikazio bat, instituzioen kontua ere bada euskara, eta gero, eta praktikara joz, pentsatzen du, bai hizkuntza paisaian, irudi korporatiboetan, lanpostuen deialditan, horako gauzaten ere ikusten ari dela aldaketa bat, eta gero, aurreskoletan. Iruñak ateratako lanpostuetan, Euskara ez da eskatu, gehienetan, administrazioa euskalduntzeko taldeak atera zuen dokumentu bat, eta dokumentua hemen daukat, apirilaren 25. Begira, Iruñeko udal berri honek 32 lan deialdi egina ditu agintaldi honetan. 19 deialditan ez du puntuatu euskaraz jakitea. Beste 10etan prestakuntza txandako eta txanda irekiko zerrendak osatu ditu, eta prestakuntza txandako zerrendetan ez du puntuatu euskaraz jakitea. Txanda irekiko zerrenda horietan 8 deialditan euskarari 10 puntu eman zaizkio eta ingelesari 8.
Bai. Zer esan dezakezu? Oso zehatz, ez duz gutxi, jakin barko nukelako, horietaz aparte beste zenbat deialdi dauden, portzentakea zein diren, zenbatetan, ordenantzak zesaten duen, eta orduan deialdi bakoitza ezautu barko nuke. Ez dakit, baina, iruditzen zait Euskalgintzak hori ikusten baldin badu, Iruñeko Udalak horri erantzun bat ere eman barko dira, eta esplikatu hori zagatik denola, izan den, atzetik datorren inertzia horrekin ezin diolako arauengatik buelta eman, edo beste gabe ez duelako izan gaitasunik, behar den abiaduran honi buelta ematekoa. Edozein modutan nik uste Iruñeko Udalak bakarrik ez, edozein udalak garbi izan behar duela gure ikuspegitik, gure politika baldin bada eta esaten ari baldin bagara, hizkuntza eskubideak bermatu behar ditugula, hori duteko bidea ez bakarri, baina bide nagusitako bada langile euskaldunak izate administrazioak, eta horretarako, eta dekretua zitzin dugunean, horta zaritu gora, lanbustuetan euskara eskatu behar da. Alderdi politikoen iritziak jaso ditugu, baina zer dio Nafarroko gobernuak? Ana Oio kontseilariarengana joanen naiz. Gaur egun, Nafarroan hizkuntza politika egiteko unean dituzten helburuak eta bidean topatzen dituzten zailtasunak ezagutzeko. Ana, kontseilari baten lana horrela neurtzen da, horren beste paperekin? Bueno, ez dakit horrela neurtzen den, beste bai kontseilero batzuk, ordenatu gehiago daukate ez, bulegoan, baina, ni nahiko paperezko kulturetik nator, eta gustatzen zai paperaz... Fisikoa, ez da? Fisiko irakurtzeko, eta gero, eramateko etxera. Oso, gobernatzeko aukera errealitate bihurtu zen, eta horrekin batera aldaketak egiten hasteko momentua iristen da, ezta? Hizkuntza politikari dagokionez, zein izan da gobernuaren aldaketa? Bueno, nik uste dut nabarmena dela, badakit, ni hori esan behar dut, baina nik uste dut, saiatzen ari gara hizkuntz politikaren barruan sartzea transversalitatea. Pentsatzen dugu, importantea inpakto gehiago edukiko dute hizkuntza politika sartzen badugu gobernuko politika guztietan. Eta horrela funtzionatzen ari gara, horrela lan egiten ari gara, eta horregatik dago Euskara Bidea nire departamentoan. Nire departamentoan da zeharkako politikaren departamentuak, hor dago berdintasuna, hor dago bake eta bizikeratzen politika, hor dago ere komunikazioa eta parte-hartzaileen politika, eta noski baietz, pentsatzen dugu euskara behar duela, behar da transversalitate hori lortzea gure politikarekin. Guzti horretan, ibilbide guzti horretan, zer da errezena eta zer zailena? UPNren garaitik onerako aldaketa horretan? Sartu ginean, alde batetik, zailetik hasiko naiz. Euskararen legea pentsatzen dugu superatuta dagoela. Duela 30 urte onartu zuten, eta orain soziolinguistikaren egoera aldatu da. Hori entitate lokalak, udalak eskatu dute, duela gutxi eskatu zuten aldaketa zona mixta pasatzeko, 35 udalak eskatu zituzten hori zona mixta pasatzeko, eta hori da errealitatea aldatu zuela, ez? Eta guk uste dugu ere, orain euskararen legea superatuta dagoela. Orduan hor muga badugu, ez? Gero beste muga batzuk, hori egia esanez, krisi ekonomiko horretan baliabide gutxi aurkitu genuen, eta oraindik naiz eta bultzada handia eman genuen gure kontuak, aurreko kontuak eta aurtengo kontuak, baina baliabide ekonomiko eskasak dira oraindik, ez? Eta, errezenak, nik uste du gizarte mugimenduak eta euskararen erakundeen mugimenduak oso indartsuak dira, eta gizarteak bultzatzen dute politiko baino, ez, euskaren munduan. Lau alderdi sostengatzen dute gobernua, eta badirudi euskararen gaia dela zailena kanpotik ikusita diote, adostasunak lortzeko. Non dago oreka? Nola kudeatzen dituzue desberdintasunak lau alderdien arteko? Gu,
saiatzen gara oreka hori lortzea. Egia da, lau alderdien arteak konsenso badira gai batzuk, baina beste gai batzuk ez da. Eta akordio programatikoan, adibidez, ez diren gaia, konsensuak ez diren gaiak dira Nafarroaren euskaran legea aldatzea. Hor lau alderdiak ez dute konsensorik, ez? Orduan, hor muga badagoela, ez? Euskararen legearen ez aldatzea muga handia, oztopo handia da gure politika bultzatzeko, ez? Baina beste aldetik, ni beti esaten du, lau alderdiak diferenteak dira, noski baiez, azkenean lau alderdi diferenteak dira, baina egia da lealtasunarekin oso lealak izanen dira, ari dira gobernuarekin, eta egia da gure lanean babesten gaituzte asko. Orduan, ni pentsatzen dut, naiz eta haien artean ez dago konsensorik, baina gero jarrerak, gobernuaren sostenguaren jarrera oso eragingarra izan da. Aipatu duzu lau alderdien artean, justo egon ginen nuinekin ere bai, eta kanpotik badugu ustea izquierda ezkerrak ez duela lege aldatu nahi, baina nuinekin egon ginenean, erakutsiko dizut berarekin egindako elkarrizketatxo bat, martxan jarriko dut. Hemos hecho un montón de entrevistas para este programa y todos, muchos lo que es, dicen que uno de los grandes problemas que tenemos es la ley del 86, la ley del vascuence. ¿Cómo podemos, o por qué el mantener la postura de no cambiar la ley? Nosotros, mira, porque hay nuestra posición, no sé si es bien entendida, nosotros decimos, estamos dispuestos a sentarnos para cambiarla, pero no adquirimos el compromiso de cambiarla sin saber antes qué vamos a aprobar, qué nueva ley vamos a aprobar. Y hasta ahí nadie nos ha respondido. Nosotros estamos dispuestos, lo planteamos hace un año, y se lo dijimos a los socios nuestros del cuatripartito, de H. Bildu, Geroa y Podemos, vamos a sentarnos y hablar del contenido de la futura ley. Nuinek aipatzen du, hitz egiteko prest daudela. Jarriko zarete gaiarekin edo? Bueno, gu, Euskararen Kontseiluak orain lan talde bat sortu da, hori justu hor aurreratzeko, ez? Euskararen legea den proiektu berri batean lan egiteko eta nondik joan behar du, ez? Hori, orduan gu gure lanak egiten ari gara, edo, saiatzen ari gara zerbait irizpideak egitea, baina, hori lau alderdiak, bildu behar dute, eta, non dagoen adostasunak edo deseztasunak hori aurkitzea ere. Baina data jarri beharko dugu orduan, edo ez? Bueno, gu ja... Lauak prest baldin bazaudete? Gu ja hasi gara, ez? Euskararen Kontseiluen barruan, hori lan talde bat montatu dugu, hasi da, montatzen justu Euskararen lege berriaren proiektua, zer nondik joan behar duela, ez? Eta hori, lan horrekin erakutsiko diogu lau alderdia, edo lau alderdiei, edo parlamentuei, eta, egia esanez, hori, gu, hori, ona izanen da, nik uste dut Nafarroentzat eta gizarteentzat beste lege berri bat eukitzea. Jaso dugun beste kontu bat programa hau egiten genbiltzala, da, jendeak espektatiba batzuk zituen gobernuaren aldaketa honekin, bete ez direnak, zuke aipatu duzu ere bai, euskalgintza izan dela aldaketaren motorra hori, baina ez da gero jaso espero zena. Zer esan behar diegu? Bueno, bai, normala da, azkenean gobernatzen gestioak egiten dugunean, hori batzutan oztopo handiak aurkitzen dugun, orain oztopo importanteenak, bi dira, alde batetik, hori arauak ez digu laguntzen, arauak Euskararen legea, baina dekretuak eta hori ez digu laguntzen, eta hori aldatu nahi dugu eta aldatzen ari gara, abiaduta desberdinekin, baina aldatzen gara, gero oztopo ekonomikoak ere badira, eta gero nik uste dut hain egoera larriz aurkitu genuenean,
pues, dana gutxi izanen da, ez? Euskalgintzarekin, eta guretzat ere bai, guri gustatuko litzaidake pausu gehiago edo pausu azkarrago egitea, ez? Baina egia da, oztopo handiekin aurkitu genuen, eta oztopo hori superatu nahi dugu, baina batzutan egia da, abiadura ez da gehien esperatu dena. Eta orain, legealdia bukatzeko gelditzen denari begira ere, ze aurrera pausua emanen ditugu? Zeintzu izanen dira emanen diren aurrera pausuak eta ze arlotan? Bueno, nik uste du, gobernu hau eta lau alderdiekin laguntzekin pauso handia eman dugu. Alde batetik, ekonomikoen laguntza errekuperatu genuen, euskaraltegiren laguntzak, entitate udalaren laguntzak, hori errekuperatu genuen, ez? Ez da behar duen diruarekin, baina egia da errekuperatu dugu diru importanteak. Gero, plan estrategiko, lehenbiziko aldiz, Nafarroko gobernu bat plan estrategiko, Euskararen plan estrategikoa onartu zuen, eta orain hor bide batzuk lan egiten ari gara, ez bakarrik gobernuaren barruan, baizik eta gizarteekin lotuta, ez? Euskara prestigio eta hori lortzeko, ez? Eta errekuperatzeko, ez? Nik uste dut pausu asko egin dugu, ez? Baina, egia da hori gu sartu ginean egoera oso larri zegoen. Aurkitu genuen, hemen basamortu bat, ez? Ia euskeraz. Ez bakarrik administrazioen barruan, baizik eta gizarteen lotuta edo harremana ez zegoen. Bulego honetara etorri zenean jendea esan du, lehenbiziko aldiz hori gobernuan egon nintzen, ez? Eta hori ere, hori denbora behar dugu, ez? Konfiantza hori lortzeko eta harreman hori bultzatzeko. Bai, baina aipatu dizkiazu, bai ekonomikoki jaso ez ziren laguntzaiek berreskuratu direla, plan estrategikoa, baina galdetzen dizut, legealdia bukatu bitarteko epe honetan, ze aldaketa gehiago jasoko ditugu? Bueno, saiatzen ari gara beste aragoak, gu egiten dugun aragoak aldatzea. Adibidez, Euskara Administrazioan dekretua edo toponimian dekretua ere, onartuko dugu hemendik gutxira, hori elebidunen irudiak, ez? Sortzeko, bizibilizatzeko ere, sartu ginean lehenbiziko gauza izan zen Gobierno de Navarra irudia edo izena elebidunez jartzea eta hortik ere Euskaren presentzia eta dekretuaren bidez saiatzen ari gara ere zerbait gauza bideratzea. Oso ongi. Eskerrik asko, Ana. Utziko zaitut lan handia dut eta. Eskerrik asko. Euskaltzale egiten egon garenean, elkarrizketatu askok kezka eta galderak planteatu dizkigute. Batzuetan ez zituzten alderdien planteamenduak ulertzen, eta aukera izan dugu gai hoien inguruan galdetzeko. Baina erantzuna jakinei baduzue, hurrengo kapituluaren zain egon beharko duzue. Aio!